pentsatzen jarri eta Karmele Jaio betidaniko idazlea dugula, beti hor egondana eta liburu arrakastatsuak eginez, baina esango nuke nahiko berria dala, hau da 2004an atera zuen bere lehenengo liburua, 15 zauri izeneko ipuin bilduma. Eta urte gutxian, ba, bihurtu da oso, ba, nola esango nuke, euskal letretako oso etxeko izena bezala, ez da? Ba, bere liburuek arrakasta izan dutelako, eta jende askok irakurri dituelako, eta etxean dituelako, eta horrez gain, ba, bere prensako kolaborazioak, ba, hainbat irakurle dituztelako. Bere ibilbidean pauso bat da, liburu hau, baino ez edonolakoan ikuste aldaketa nabarmen badakarrela, bere estiloan eta ipuinen tankeran, baina hori nik kontatu ordez nahiago dut Karmelek berak kontatzen baldin badizue, eta ondoren bazerbait gehitu nahi baldin badut, esango dut, baina zuri emango dizut hitza. Karmele?